Lagungo traina, miarritzeko itsasera kustokia eta sarako lezeak, hauek dira bisitari gehien erakartzen dituzten tokiak. Bisitari gehienak frantziarrak dira, 185 gomendebaldekoak eta pariskoak batik bat. Alors c'est vrai qu'on a constaté ce phénomène localement avec Herritarren erdiak ez du oporrik hartzen, hartzen dituztenek aurrekontu murritzak dituzte eta fenomeno berria sortzen ari da tokian tokiko turismoarekin norabait joateko partez hemen berean igarotzen dute denbora librea eskerrak kanpotik etortzen direnek ez baitute dirua initzik. Ohartu gira ere ez dutela baitezpada erosten, bisitatzen dituzte museoak eta horiek, baina ez dute baitezpada jaunitz erosten. Uztaila nekez hasi zen, baina gero agostoa izigarri ona, jende asko, denbora edera, jende asko. Iraila berdin, aski duzu ikustea noa denoai, eh? Hemen ere erreserba gehienak internet bidez azken momentuan egiten dira eta horretarako Booking 64 webgunea sortu da komisiori gabeko harreman zuzena sortzeko bezeroen eta turismo saileko profesionalen artean.